Arratsaldeon bikote. Arratsaldeon zer moduz ongi? Ongi, zuepe ongi? Bai, oso ongi. Hori da behar dena. Zekarri duzu hemen bidal? Biraturango botikin bet. Eta botikin bet hemen dagoena da, beti lotuta gordeta dago horrelako kutsatzuen, esango dut. Zer zatan idu horregaz? Horregaz nahi dugune da gauze bat. Gaurko gaiak izango direla, batez be, hazelako gai normalean jentea konsultera joaten danean, gelditzen diren hor, esaten dana tabu bezalakoak. Eta ez dine urtetzen, tabu kataraka dugu. Medikuari dena ez diogu kontatzen edo kosta egiten zaigu? Kosta egiten da, batez be hori kosta egiten da. Eta zer ikusi daukagu, batez be, gu medikoak ere. Pentsatu badugu, ze bat, horretarako, argiukin badugune da, denpora behar dela, eta ez bakarri denpora. Gu behar dugune da beti komunikazio bat. Eta komunikazio bat pertsona bik esan behar dire beti komunikatzeko. Eta gure artean sortu behar dana, esaten dana horrelako, esaten dana batez be konfiantza bat. Eta horretarako derrigorrezkoa da. Hori ez badeukagu, ez da sortzen, da gelditzen dire hortxek. Kutsak gordeta. Eskutuan gordeta gelditzen dire. Bidal gu kaleratera gara. Oso ongi. Ea jendeak guri medikuari baino gehiago kontatu digun. Hortxe. Medikuarenera zenbatero joaten zara? Urtean behin o bi urtean behin o askotan ez. Ez gutxi. Bueno, ba gutxi. Egia da gutxi juten naizela. Eta zoazenean lasai joaten zara? Bai. Baina kezka bat badakoan, bai. Aldatzen digutela kabezerako medikua oso maiz. Orduan, zaila da konfiantzazko harreman bat izatea medikuarekin zure kasuan? Bueno, ba pizka bat bai. Nik uste ez dakatela erlazio oso itxirik beraken. Izan behar da, ez? Bai, nik uste beharrezkoa dela. Familiako medikua berez izaten da norbait zuri ezagutu behar dizun eta azkenean erlazio bat mantendu behar dena onura lortzeko eta nik uste hori galtzen ari dela, bai. Edozeri buruz hitz egin duzu medikuarekin? Edozein gaitzi buruz? Ba, oain ez. Konfiantza neukanian, bai. Esango zenuke jende guztiak zabal hitz egiten duela edozeri buruz, edozein gaitzi buruz medikuarekin, edo badaude gai batzuk, beste batzuk baino gehiago kostatzen zaigunak aipatzea? Agian bai. Ze gaitz dira hauek, zein dira gehien kostatzen zaiguna kontatzea? Esan dezakegu gai intimoak. Zeintzuk dira gai intimo hauek, zure ustez? Zida proposari buruz. Minbizia izango dela orokorrean jendia beti beldurra izaten duena entzuteko. Sexualitatei buruzko gaiak bai oso tabu izango direla esango nuke eta baita adibidez gaur egun gaixotasun mentalak eta horiek asko hitz egin beharko ziren medikuekin. Zergaitik kostatzen zaigu horren beste gai batzuen inguruan medikuarekin hitz egitea? Ni adibidez ez naizelako pertsona bat oso irikia naizela. Orain arte, nik uste mediku eta pazienten artean erlazio oso desberdina zen, gehiago autoritate bezala hartzen zen. Badaude gauza batzuk lortxarengatik edo ez ditugula askatzen. Apurtu inbarko dela estigma hori, azken batean zuk gaitz hori izaten jarraitzen dizulako eta berak zuri lagundengo dizulako. Zer egin genezake, gai hauei buruz medikuarekin hitz egiteak erreparorik ez emateko? Niretzat edukazioa klabea da. Eskoletan hasi irakasten. Orduan ez duzu izango, gero, problemarik hitz egiteko. Guk, adibidez, sexuari buruzko Arazoak edo gaitza. arazoak ez ditugu jorratu eta etxean ez digut esplikatu ezerrez. Eta hori nire ustez da akatsa handia. Esan duzu medikuntza ikasten ari zarela. Bai. Gustatuko litzaizuke zure pazienteak zurekin oso konfiantzazko harreman bat izatea eta edozeri buruz hitz egiteko gaitasuna izatea. Azkenean biok lortuko gulako onura eta oso polita izatelako, nik uste dut. Mediku hona izango zara zu, Ez dakit. Mari Carmen, opa dizut konfiantzazko mediku bat aurkitzea bizkor eta beitirako izatea. Mila esker. Beraz, gertatzen da tabuak, lotxak, beldurrak, hori zergatik zure ustez, Bidal? Sabi, esan dugune, batez be, pentsatu behar dugune da, gure ostean dekogule, gure kultura hor dagoela. Kultura sartuta daukagule gure susterretan. Baina gero ostean dauto bigarren pausoa da hezkuntza une honetan ez dago solako gaiak hezkuntza ez dala sartu gure inguruetan. Eta gainera esan dugune, ez badaukagu beste 3 pausoak horrik, esaten dena konfiantza, ez badugu horrelako, esaten dena komunikazioa, eta ez badugu hor tarte horretan sortzen den dinamika, komunikazio arloan horre konfiantzarekin, ez dago beste zer egin. Orduen, zer ikusia daukate, horrik euseak, batez bizango ditzeko horri postak, garrantzizkoanak. Eta medikuaren ganako mesfidantza badago, Bidal, behar dugunean bakarri joaten gara? Zer da gertatzen dena, derrigorrez, inorrez doa
atzetik esaten dena bultze egin den medikoaren gana. Medikoaren joan bada, beti esaten dena norberak ematen duelako hori pausua. Baina, karo, konfiantzarik ez badauka, hori pausua sarriten, ez demoten desaten du, alegin dukunaz konpontzen ia ber nondi topatzen dut, modu betetik edo bestetik aber albado konpondu. Eta horrek hartzen deuz, arazo gehiago maialen, gero eta gehiago. Claro, hori da, hori da. Gure kontsulta hemen bakarrik ez, kalean ere badago, Bidalentzat galdera bat. Kaixo Bidal, galdera bat. Medikoarenera joaten garenean ze gaixotasun edo gaitzi buruz hitz egitak ematen digu lotxa edo beldur gehien? Oso ongi lastana, esan dugune. Gozen banaka-banaka? Bai, ze badira batzuk ez da. Horretarago ekarri dugu. Bai, eta mendeko horrelako, esan gunke, momentu honetan ekarri dugune da, horrelako, bos kutsatxu. Eta horrek izango dira guretzat referente bezala, gehiago dagoz. Baina hemen izango dira. Batzuk ikusten dugu, begiratu, hemen daukagu. Menopausia, eta hau esango dugune da gauze bat, ez da gaixo bat. Azken baten zer da, besterik ez da, gelditzen dela gure hilekoa paino. Fase bat, bizitzako fase bat. Hori da, emakumearen batez be hilekoa. Zer da gertatzen dana? Gertatzen dana da, hori dela gauze normala izango litzatekela, baina sarriten emoten duena hormonaen aldaketakaz eta ematen dio beti horrelako kaltegarritasunak. Eta oraindik gertatzen da Bidal, adina iritsi daitekenean edo hilekoa galdu eta emakume medikoaren gana ez joatea? Eta normalean ondo pasatzen badozu, horrik aldaketa hormonalak ez badute sintomarik emoten, normala da mantentzea. Baina sarriten, izerdia, buruko minak, kaltegarritasunak, beroak, horrik sintoma guztiak, ez da zer kostatzen medikoaren gana joan, esaten dana argitu, hitz egin da, ez da. Gerote gehiago joaten da, zabi, hori begia da. Edo zein adinetan hilekoak galtzea bada medikoaren gana joateko nahiko motibo? Joan beharko genuke? Esan kontxe, bai. Ze batez be, pentsatu badugun edala aldaketa hormonala. Aldaketa hormonala badagor, ez da normala, ez badago aurdun, ero ez badago menopausiarekin, zer gertatzen dela. Orduen derrigorrez hori gertatzen bada, joan behar gara. Eta bildur gabe, konfiantza badukagu gobe, baina bestela derrigorrez badabe, joan behar gara, ezin gara gelditu horrela. Lehenbizikoa menopausia izan da, bigarrena, Bidal, badago besterik? Bigarrena, bai, begiratu. Hemen deukagu beste, batez be, gizonak sufritzen dugune gehiago. Esaten dana beti, impotentzia. Impotentzia edo zakilezina. Hori da. Zakilezina. Bai, hori esaten da. Hori da, horrela esaten da. Bidal, bakizu zein den zakilezinen aurkakoa? Zein da? Zakilonil. Zakiloni. Bueno, hori da beste bat. Segi dezagun serio. Esan du, gustora geratu. Hori bai, gustura, baina hori da. Horrek ere eragiten du lotxa edo bildurra. Zabi, hemen bedaukano da beste gauze bat. Hori begeixorik ez ditik izango geixotasuna. Hori bizango litzateke horrelako, esaten dana tabu bat. Ze azken baten zer da, hor, arrisku baskularrak daukaten jentiak. Batez be, kasu honetan argi dagona da beti gizonezkoak izango direla. Eta arrizko baskularra badago sortzen da, arazori. Eta hori izango ditake, hipertensioa, diabetisa. Kausa asko izan daitezke. Moltzo bat. Eta kostatzen da, hori esatea. Zabi, hori da, eta hormonalak ere. Hormonalak beti ikusiko dugu zer ikusia dukatela. Eta orduen sortzen danean hori da, normalean ikusten dana. Eta horrek soluzioa deko ere. Baina horretarako esaten dugune, joan egin behar. Edo egoera emozionala izan daiteke, Bidal? Bai, azken baten, pertsona batek zer daukagu. Beti esaten dugune, ez da bakarrik gorputza. Gorputza tarima, gorputza eta esaten dana beti gure psikia hor dagoz. Eta bata bestearekin dauka. Eta baten sintomak beti imoten dutena da beti kaltetasuna bestean. Dudabarik. Dena lotuta dago. Dudabarik. Bidal, urrengoa. Urrengoa, begiratu, hemen daukagu. Zezu transmisio honik gaixotasunero infekzioa batez ere, pentsatu behar dugune. Eta gogorrak izaten dira. Hori, eta horrez zer dauka, begiratu. Hor daukagu, esaten dena, horrik infekzio guztiek, hor daukagune inguru horretakoak. Harreman sexualak eta batez be, bikotaren kanpo izaten badira, hor daukagu beti arrisku gehiago. Baina arrisku ez da bakarrik hori gaixotasuna etortzea. Beti, esaten dena, besteari pasatzea, dudabarik. Eta orduen horregaz bekin behar dugu beti adi egon behar gara. Edozein sintoma igertzen badugu, mesedez, joan medikoaren gaina, komentatu. Adiez, azkurak, orbangorritxoak, edo dena delako sintoma baldin baitugu, sintomak izango dira, guztikoak izango litzatekez. Edozein sintoma arraro ikusten badugu, sortzen da gure gorputzan ikusten badugu batez be inguru genitaletan, dudabarik joan.
joan, bildur bari perrez. Gainera, analitika batzuetan eta egin daiteke, eta hor... Bai, eta gero tratamentu bat eta horretarako dago. Batez be hori, pentsatu bat dugun, osasun hori da. Ze importantean babesa, ez da ondo babestea, ondo aurrera egiteko. Horrengoa, Bidal. Begiratu, hemen daukagu zonik esaten diena batez be, esango intzeke, zer ikusia daukatenen elemento fizikoarekin, gure gorputzarekin. Batez be, bai emoten dugu gero, sintomak izango dira bai, mentalak emango dute, baina besteteku kontrakoak. Ikusten badugu sarriten, gerote gehiago sarri ikusten dugu, ikarri dugu kutsa hundia, hemen daukagu, eta hemen daukagu, eta ipiniko duguan ikusteko lehenengo maialenek eta sarik, eta gero gure ikusleak ere ikusteko, depresioa. Hundia da hori. Horrek, zer dauka, horret daukana da, batez be, une honetan, ez bakarrik bere sintomak izango dira animoaren sintomak. Lehen zan duzune maialen, zer ikusia dauka, gorputza fizikoak igertzen direla sintomak, ez bakarrik hori, loezina, eta loezina bere zitasuna deko, esan komentatuko dugu gerogo. Gero, bate batetik hori, sarritan gure esaten dana gozea, galtzen da, ez bakarrik, gozea, eta zer ikusia dauka, batez be zer nekea, horri sintoma guztiak izan ditzake sarriten hor dago zela. Eta Bidal, noiz joan behar dugu medikuarenera? Ikusten dugunean. Ze hau ez da goibel zauden momentutxo bat. Hori da, momentu baten ikusten duguna lehenguna esan gindun. 5 egunetik, ero pasatzen direnean beti posible da medikoena joatea beste dozein arazotan. Baina honek esango gunke, normalean ikusten badugu, pentsatan egoten garat esaten dugu, jode, nik ikusten dut, nire bizitza ez dela lehengo modukoa. Eroten dut, aste pare bat, eta aste pare batetik ikusten dut ez dela hori konpontzen, derrigorrez joan eta ikusiko dugu. Eta joango da beti ikusten, batez be, ia fizikoki gaixotasuna badeko, ero besterik ez bada, esaten dana batez be, animoaren arloko depresioa sortzen dauela. Ez aztu. Beste bat ere badaukagu. Eta beste bat baitu, beste kopuru bat, hemen daukagu lez esango dugu. Antxietatea, batez ere. Antxietatearin zer esaten nahi dugu, hor ikusiko dugu. Askotan aztu egiten ditugu, ez? Eta antxietatea ere tabua da, Bidal, Bai. Zer esaten nahi du horrek, antxitatea, personak antxitateaz igertzen badu, ez alikian holako beldurra dala gorputzen daukana sartuta. Orduen, bera ez da hola esaten dana, ez dala horlako ausarta. Orduen ez dala ez ausarta, beldurra dauka. Eta antxitateak ez alikian hori batez be, bere abizena orduala. Eta orduen gelditzen gara beti esaten dana bildurrarekin. Eta horre beldurrak kontatzeko eta ez esaten dana baliogarria ematea gure pertsonari, beti horrek egiten duzkune da atzeratu. Eta horrik antxitatea joango dira beti sortzen beste sintoma ezberdintasunak. Baina batez be, loa batez ere ikusiko dugu zelango garrantzi dukan. Eta ze aldea dago antxietate eta depresioaren loak. Begiratu, normalean, orokorrean ikusten dugu. Loa, ikusten dugunean ansiedadea daukola, zer da sortzen da? Ezin dut lorik egin, ezin dut loak hartu, ezin da loa etorri gure gana, hor gelditzen gara. Eta azken baten badatorbe, denbora gitxe egiten dugu. Eta depresioarekin? Eta depresioaren zer gertatzen da. Joaten gara nekatuta, nekea egoten da gurekin. Loak hartzen dozko, eta handi, 3 ordu lauren, ordu bete eta piku, gehien dipe, berriro itxartu eta begitan duzu ordua eta dinezu, zer gertatzen da nire bizitzan. Logure ugindot eta ezin dut lorik egin. Bat egiten duzgune ez itxi, eta besteak, esaten dina, lotasun oso laburrak. Bidal, kontsultak kalete jarraituko. Oso ongi, oso ongi. Kaixo, Bidal, galdera bat. Pazientek medikui galdetutakoa bin artean gehitzen da? Bai. Sekreto profesionala. Bai, eta Sabi, Maialen, hori da, argi ukin badugune beti, begiratu. Normalean egiten direna da, gure artean, sarritan, egiten dire horrelako, tarteak sortzen dira zertarako. Horri kasuek ikasteko, ikusteko zer gertatzen dan. Ez ba? Eta beti emango dugune da, ikusten dugune horango kasu arraro batero, kasu gogor batero, nahi gudunen ikastea, mediko egiten dugune hori batzarrak. Eta horregoten da beti, zaten da, azelako sesua dekoen horrek izotasunak, bada emakume edo gizonezkoa, eta azelako adina, inoz ez da esaten, izen ez abizenik. Orduen hori argiuki, gure artean, dudabarik. Eta zure herriko medikoa bazara, are gehiago. Bai, dudabarik. Aurko batzuk emango dizkiguzu, gaurko gaiak tabuak izaten jarrai ez dezaten? Beitu, nik esango nunkena da batez be, lau pasutxu. Etorri lau pasutxuen ikusten dut hor deukagu. Bai, hor deukagu, begiratu. Lehen komentatu dugune, konfiantzia medikoarekin. Hori konsegitu behar dugu. Sarriten badakit denpora
ez pasakoz denpora askotan medikoarekin, ez da erreza hori sortzea. Guk badaukagu bidalekin. Hori da. Izugarria. Bueno, aleginduko gara horrela jarraitzen da. Zeo zer norbait nahi badu hori galdetzea gehitu eta esan dioskule. Aleginduko gara, konfiantza guztikaz. Hizkuntza argia erabili. Argia erabili. Ze jentea zer pasatzen da, sarritzen zaten dugune, ibiltzen dugu gure... Bueltaka eta bueltaka. Bueltaka eta holango hitze arraroak eta sarriten horrikaz, jente egiten dugu pizka bat zorabiatu. Argi esan. Orduen argi eta garbi. Esaten dugunetik, argi eta garbi. Eta gero, ulertzen ez den guztia galdetu berriro. Konfiantzarekin hori dator. Hori 3 pausoak. Baina gero pentsatu behar dugune da, edozein gauza daukagunean eta beldurrarekin gagozenean, ze hori da azken baten beldurrak eramaten duzgu. Pentsatu beti, konponbidea daukala. Modu betirero bestela, así que lasai egon, da konfiantza. Eskerrik asko. Ez horregatik, sarratuko dugu orduen ja. Itxiko dugu. Itxiko dugu, sarratuta. Eta jarraituko